gara hitz batzuk bakarrik ikasturtea aspaldi hasi da, baina guretzat Bilbo Zaharra Forumen lehenengo ekitaldia da eta horregatik ba hitz batzuk esan nahi dizkizuet urtea nola joango den edo zea asmo daukagun ikasturte honetarako. Ezagun asko ikusten dut eta gauza asko ez dago esplikatu beharrik, baina bueno, aurreko urteetatik badakizue urtean zehar ba 10-12 bat ekitaldi antolatu ohi ditugu. Guretzat punturik altuena dano dakizuenez ba izaten da ekainean klasikoen irakurketarekin eta ba aurretik atzera eginez ba ekitaldiak ere antolatzen ditugu ba hirugarren hiruhilekoan eta bigarrenekoan ba pizkat autore horrekin eta obra horrekin erlazionatuak gehien bat eta lehenengo hiruhilekoa gelditzen da pizkat libre eta aprobetxatzen dugu ba euskal kulturako beste esparru batzuk lantzeko. Esate baterako oraingo honetan ba konturatuta geunde, bueno, konturatu ez oso antzerki gutxi antolatu dugu eta gabezia hori eta utzune hori oso oso nabaria zan eta bueno, behintzat ba heldu gara puntu honetara eta bi obra behintzat egingo ditugu aste honetan hiruhilekoari hasiera emateko. Eta gero esan bezala ba jarraituko dugu gure ohiko programazioarekin. Aurreko urteetan eta azken arte gordetzen gendun zein izango zen urrengo urteko klasikoaren irakurketa. Eta, bueno, pentsatu dugu ez daukala zentzu handirik. Eta ja, esango dizuet, hasieratik, ba, datorren liburua izango dala Domingo Agirreren Kresala. Txomin Agirreren Kresala da, urrengo ekainan irakurriko duguna, eta orduan, ba, bigarren hiruhilekoan eta hirugarrenekoan gehien bat liburuarekin lotutako hitzaldiak izango dira. Orduan, orain aukera gendun beste esparru bat jorratzeko eta antzerkia aukeratu dugu. Ba, eta espero dugu, ba, denon gustokoa izango da. Beste dira. Txau, bona zeira. Eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, azteko, ipuin bat kontatuko dizu. Bueno, ipuin bat, no. Adan eta Ebaren benetako historioa. Paradisuan gaude. Paradisuan gaude. Jainkoak sortuak ditu izaki guztiak. Basoa, zuaitzak, errekak, animali guztiak, baita gizona ere. Gizona? Ez. Gizona baino askoz lehenago sortu zuen Eba, emakumea. Guztin fin-fin batez moldatu zuen, eta gero putz egin eta hitza eta bizitza eman zion. Eta antzebilen Eba paradisuan batera eta bestera, eta ara non topatzen duen berekideko arra, Adan. Basoan izkutatuta beldurti lotzati begiratzen diona. Eba, inguruan hasten zaio dantzan saltoka eta silipurdika. Orduan kreatzaileak esan zien. Bueno, ba, biok zarete paradisu honen jabeak. Zuek ikusi zer egin eta nola bizi. Hor daukazu zuen aurrean bi zuaitz eder. Ezkerreko zuaitzaren fruituetatik jaten baduzue, ez zarete hilko, betiko biziko zarete, nire aingeruak bezala. Baina ezkerreko eskumeko zuaitzak sagarrak ematen ditu. Sagar horiek jan ezkero, bai, hilko zarete eta zuen jatorrizko lengaia izatera bueltatuko zarete guztina, lurra. Eguneroko jana lortzeko lan egin beharko duzue. Lan egite horretatik ezagutza jakituria lortuko duzue baita zalantza ere. Besarkatzeko gogoa piztuko zaizue. Eta bezarkada horietatik izaki berriak jaioko dira. Birritan pentsatu gabe, Eba koiuka dio. Nik erabakita daukat. Bigarren zuaitza nahi du. Sagarrak ematen dituena. Ezagutza, jakintza, zalantza. Hori dana zer den jakin nahi dut. Eta nola ez? Arro ni heldu eta ez du bezarkatzea. Orduan... Maitasuna
zer den probatzen. Jainkoa apur bat harrituta eta aserre samar Adani esan zio. Bueno, eta zuk zer erabaki duzuzuk, eh? Zuk zer nahi duzu? Betiko bizitzea? Hala, hasiera eta bukaera daukan maitasun hori probatzea. Eta Adanek erantzun? Bueno, dudak dauzka. Baina nik ere nahi nuke jakin zer den misteriozko maitasuna hori. Naiz eta gero dena bukatu. Txiz? Pum! Pum! Frank Arramek idatzi zuen. Eta ni neuk kontatu nuen lehenengo aldiz Frankaren hiletan, hileta zibila, Milango kaletan. Zuk? Bueno, bai, ni Dario Fo. Ah. Ni Dario Fo, kasu honetan. Bueno, ipuinak ondo izatzen ditu Frankaren grina guztiak, ezagutza, libertatea, amodioa. Eta baita emakumearen empoderamientoa ere. Frankak beti borrokatu izan zuen emakumearen alde, antzerkian bezala, bizitzan ere. Badakizue nola hasi ziren Franka eta Dario, bueno, nola hasi ginen? Ez egin interesatzen. Ah, yo pienso que sí. Mano, gainera una longa historia, zaratarri. Ti birgoño. No me birgoño. Ti birgoño. No me birgoño, ma, una longa historia, non son interesatzen. Sí, birgoño un pico, francamente, franca. A dos, espados unai. Dario Fo, estu nahi, baina Mikelek bai, contau, una bela historia. Garai hartan teatro kompainia bereak gondelanean, eta txarto dago esatea, baina ni ez nintzen batera itxusia. El cabello biondo, grande, oki. La più bella donna d'Italia, mamma mia. Teatro kompainiako mutil batzuk atzetik nituen. Darío es sordea. No me guardaba niente. Yo era un po' tímido. Un po' brutino. Tímido, brutino e... ¿Cómo se llama? ¿Cuál ópera de Puccini? Puccini. Ah, sí, quella che... ¿Cómo era? Visi di arte... Visi di amore tosco. Ecco, bolleri tosco. Timida burtina tosco. Zurekin nintzen hau sartzen. Io ero una cosa molto piccola. E voi così bella. Azkenean, arratzalde batean, ensaiatzen ari ginela, jota paretaren kontra jarri, lo abbracciato. Lo abbracciato, que bella parola. E l'ha robato un bacio. Musu luce, luce bat. Mikel. Dario! Eta garai hartako emakumeek ez zuten horrelakorik egiten, ebo... Que dona, que personalita! Zer eginen saiatzen? Abe badue pistole, kongli, okli, blanki, ene... Eta euskeraz? Euskeraz jarizioten pistolaren begizuri beltzak. Antzes lan horretan, lapurrak greban jartzen ziren euren eskubideen alde. Ia, ekin! Presto! Lapurren bilera, Giovanni izeneko ustezko mofioso batek zuzendua. Nik egiten nuen Giovanni den papela. Eseri! Izin zaitezte, eseri zaitezte eta entzun. Orain arte bakoitzak bere aldetik egin dik lan eta inoiz ere kompetentzio. Prestu eta jatorra zara. Baina zure garaiko gizasemea tamales. Zure antzeslanetan protagonistak gizonezkoak beti. Baina nik ez. Hogeita bat garren mendean gaude. Gaur nik egingo dut protagonistarena. Baina ez dakizu testua buruz. Baina badakit irakurtzen. Hala, tira. Zuk egingo duzu lapurrena. Kedo ona. Ke pertsonalita. Denak. Denak, onestere, beste bat. Beno, Giovanni, esan! Non izango da opor aurreko
kolpea. Ez, ez dugu lapurretarik egingo. Nola? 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 Entzun! Nola? Ez erzaik ez eta entzun. Horain arte bakoitza bere aldetik egindik lan. Eta inoiz kompetentziare egin ziogu elkarreko. Ikarburo esate baterako. Joan den hilabetean, irukotze lapurtu dituk. Eta denbora berean, Pinin eta bere taldekoek amairu lortu dizkitek. Bat batean, amasi kotze gutxiago merkatuan. Eta zein duk ondorioa, basko zere merkeago saldu behar izan dituzuela. Eta azkenean, karburok berak ezagutzen duen esparrutik kanpo saldu behar izan dituela. Eta eskua ezarri diotela. Hoixe duk! Baina nork agindu ziek pepelerdoei kompetentzia egitea. Kotxe kontua betidanik neurea izan baduk. Berau dituk merkatua izorreko dutena. Eta zer gula duk egitea ba, ruleti eta bere kartera bilketan. Zera, nire negozioan zahetzen baituk. Egik du gura duana, kabroioko biak entzen dira... Bitutxio zuarreta intzui da zuen. Zaituzte dona ditu bokseoan aritzeko. Burua erabiltzen ikasteko baino. Orduan, guazen arira. Bakoitzak bere aldetik arituz orain arte tontakiriak baino ez ditugula egin ohartuta. Une honetatik aurrera kooperatiba bat egingo diagu. Kooperatiba? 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 Gaizki ulertu ez badiakik, alako lapurren sindikatu bat edo antolatu nahi du. Bai, nahi gabe nahiko hurbilo duk. Bera, erantzun azkar. Zein duk iraetzen inguruan lanik gehien egiten duen garajea? Bueno, eskalari kalean eta bere inguruetan dagoena. Zergatik galdetzen dira? Zala izkonturatzen, garaje hori beti toperaino dagoela, hain zuzen ere, eurelan zoragarria dela medio, inore ez delako ausartzen kotzea kalean uste. Eta papa honek kotxeak lapurtzen ziardu. Dago, geldi pare bat hilabetean, zer gertatuko lukek? Ostera ere kotze duna fidatu egingo lituzkeala, eta garajeko dirua aurreztearen kotzea kalean utziko likere. Eta garajeko nagusiak, gerrikoa ez dutu behar! Zondo kaskagorri, behiko ziltzea eman duk! Konforme, baina naiz eta garajeko nagusi horrek gerrikoa ez dutu edo zabaldu guri! Zer, zea zola zibu guri, zer duk guk irabazten diaguna! Hoize, guri zer, guri zer, hoize! Heldu zaigu geuri ere probetzuren bat ateratzeko ordua. Lapurretan jarrait ezagun nahi badite. Lapurreta bakoitza gaitik, honen besteko bat ordaindu beharko zigutek. Eta ez jabegoa dutenek bakarrik. Baizik eta guk egindako lanaren poderioz, poltsikoak ongi betetzen dituzten beste horiek ere bai. Zegu espaginako zezilko lituzke. Adibidez, lapurreten kontrako zarraia egile. Ate blindatuak egiten dituztenek, alarma saltzaile. Guztiok ordaindu beharko zigutek. Bai, arrazoia du, arrazoia du. Ongi, orduan nor dator honetan bat? Neu, neu, eta neu, ez da neu. Zondo de abrukumeok. Eta horrein lanera, egin angelo, egin ezak pankarta bat. Pinin, grebaren berria zabaltzea zarduratuko aiz. Ikarburo, antola itzak piketea. Inork ez dezala ezer lapurtu. Inork lapurretan harrapatzen baduke mailoko gor. Greban egongo gara, gure eskubideak onartu arte, estatuaren konstituzioan bertan. Horrela, gurea, lanean eta lapurretan oinarritzen den estatua da. Beraz, lapurretan ari direnek, lanean ari direnen eskubide berberak dituzte. Bai soldata jasotzerakoan, edo eta subsidio eta erretiroak eskuratzerakoan ere. Kokoteraino gaude beti doainik aritzeaz lapurretan. Hori duketa! Beno greba da! Gora lapurre sindikatua! Gora gu eta gutarrak, beak eta harrak! Gora onpako langileria! Gora lapurre mugimendua! Gora! Nostra patria al mundo entero, nostra leche la libertad. Zaila da afinatzea horrela bat batean. Bueno, ba... Zain una cosa? Franka, mi piatxe. Gustatu egin zait, bai? Gustatu egin zait... egin duguna, emakume batek... baina bardura berriak emate dizkio personajeari. Lastima berandu egi konturatzea. Bueno, berandu egi Frankaren zat. Baina ez Iratiren zat. Baina hitz egin dezagun orain beste obra bati buruz. Misterio una de la ópera più famosa di Dario. Bederatzi monologo,
juglar edo bufoi batek kontatua. Elizaren eta tradizio sakraren zatira egiten da bakarrizketa horietan. Eta horietako bat dugu Lazaroren berpizketa. Bueno, nahi duzunean? Ba, zuk egine bat duzu. Ah, no, grazie mille. Egin zuk. Baina, seguro zaude, oza, berdin dit, zait importa. Seguro. Creo que la tuya es una posición de machista, patriarcalista, efalócrata, ma... Davvero? Ma no, Dario, txantzetan ari naiz. Hainbeste urte elkarrekin eta horrendik ez nozu ezagutzen? Segi Lazaro erpiztera gizona, honezkero guztiz ustel dut, izango duzu. Baina ez dute luzatu nahi, labur-labur egiko dut. Bueno, menologo honetan mirabulo baten parodia egiten da, parodia zoroa, personai pila bat agertzen dira bat abestaren atzetik, eta luzegi ez egiteko, personai bat zuen testua irakuriko dizuete horrela gutxi gora bera, Lazaroren berpizketa. Lazaroren berpizketa, Lazaroren berpizketa, etorri, etorri, etorri ikustera Lazaroren berpizketa, bitxampo, bitxampo baino ez, Lazaroren mirakula ikustera sartxagatik, bitxampo, eskuntxatu, ostia, kontu zibilin irekin, esez, respetu pizkabat, onkiak, onkiak, bitxampo, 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 naonki boko intzeko, fur, eta sartu da horrein dik ere agertu gane. Ikusiko duzue, gau ez zenduko da, inobiz okertuko da, beste bat berpiztuko du. Lazaroren ama protestaka hasiko da. Amusten idea, amusten idea. Berriro hil egin beharko dute hildakoa. Desastre. Gaztaina, gaztaina, gaztaina errea, bero beroa, gaztaina errea, bintxan bondo zen erdia. Ezenez, errespetu pixka bat. Ze ondo. Hauze da ambientea, mirukuluetan egoten dena. Ni mirakulu guztietara etortzen naiz, eh? Ez dut bat ere galtzen. Badatoz, badatoz, opotxe, badatoz, nor? Bai, ura, erdian dagoena, ura, ikusten, ura da jazu. Ue, asegi izan buska. Eta dotorea, eh? Ue, artista da. Nik, askotan ikusi dut, eh? Jasoz, jasoz, jasoz. Egizu ogi eta arrainen biderketaren mirakuloa. Honena da. Ua, eta gero, guazze banketea. Errestatu pixka bat, mesedez. Izin dugu azarit, eh? Ez dute zer entzuten, jasuz zerbait esaten ari da. Ilobiko harria altzatzeko agindua eman du. Bitu, bitu. Denak ari dira guntzaka! Eut txiko dor, hori duketa, dara batera! Eut, eut, eut! Ere, jaikoa! Haukien, atza! Baina ze arraio dago hor barruan! Ozi duzango du berpiztu. Oso hilda dago. Ilegi. Zeharo hilda. Total hilda. Nik ordea baietzen diotzuet. Egin, egingo duela. Berpiztuko duela? Apostuak onartzen dira! Lortuko du, ez du lortuko, bitxampon lortuko duela, bitxampon ez duela lortuko! Zereza, respetu pizka bat, respetu pizka bat! Bostxampon, bostxampon lortuko duela! Adi, adi, Jesusek zera esan du! Lazaro, altxa eta martxa! Altxatu hori, bai zera! Bai, bai, mugitzen ari da! Gora doa! Horain, bera doa, bera doa! Horain, gora, gora! Zuntu nik dago! Ene jaiko, zutik dago! Bizitik dago, mirakuloa, mirakuloa, gora jesu! Gora jango ikoren zenea! Apostu irabazitut, apostu irabazitut! E mirakuloa, gora jesu! Nire bitxampon, nire bitxampon, ekarrik nire bitxampon horiek! Eta maitu egin da? Hau izan da dena? Ez du, gehiago egin behar? Bueno, bai, gaur harinegi egitu egia zare. Baina mirakulo ederra izan da, hori izin da bukatu. Egunero ez dira horrelako gauzarik ikusten. Gora jangoikoaren zenea! Bitxampon, bitxampon, gora jangoikoaren zenea! Ez dakit nik, nire garaian gauza hobeagoak ikusten ziren. A ber, ez dut esan nahi ikusi duguna txarto da roenik, baina ez dakit, esperientzia falta zaio. Ez dakit ikuskizuna behar bezala antolatzen. Lau hitz, graziarik gabeko keinu bat, eta... Ez, kalitatea fantazaio. Nire garaian, ostea, zure garaian zer mirakulo behagoak nork egindak. San Juan Bautistak. Asko zero behagoak egiten zituen San Juan Bautistak. Baina, burua moztu ziotelako. Bestela batek daki nora helduko zen, ura. Gora, Jesus!
Jesu, gora jangoikoaren semea, bitxampon, bitxampon, bitxampon hori, gora Jesu, gora... Nire poltsa, no, nire poltsa, poltsa la oportunidade, heldu lapurrari, gora Jesu, gora jangoikoaren semea. Zerako ambientea, mirakuluetan egoten dira. Ni mirakulu guztietara etortzen naiz. Ez dut bat ere galtzen. Gora Jesu, gora jainkoikoaren semea, heldu, heldu lapurrari, heldu lapurrari, heldu lapurrari! Bravo, bravo! Oso ondo ikusi zaitut. Eta sasoi errean zaude gainera, zure adinerako? Gratxe, Amile, astea naiz. Urte bete baino ez daukat. Bueno, 80 urte egin nuen biziri, baina hilda urte bete eskaz. Orduan nik, 4. Gazteago ematen duzu. Grazie mille. Eriotzak ondo tratatzen gaitu. Eta eriotzari buruzari garela, antzestu dezagun orain anarkista baten ezusteko heriotza. Hau, perapi famosa didario, errealitatean oinarritutakoa. Anarkista bat, tren geltoki batean bombaz egindako atentatu batetaz akusatuta, Milango komisaldegi batean hil zen, komisaldegiko leiotik jausita. Eta gure antzeslanean, egun batzuk beranduago, bufoi zoro bat bertan komisaldegian sartu eta bertako poliziak eta komisariok nahazten zaiatzen da amarru eta maskarak erabiliz. Haren helburua poliziek aitortzea benetan zer gertatu zen. Antzestuko dugun zatian, poliziek uste dute zoroa epaile bat dela, haiek laguntzera etorri dena. Nik egiten nuen zoroarena. Masi, vuole fare voi il protagonista. Abbiamo scritto? Quindi sì. Che donna, che personalità. Guarda, che vengo tutte. Poliziera, vai. Poliziera. Poliziera, ustia. Ikus dezagun orain, nork edo zerk eragin zion gure ferroviario anarkistari ezinio bonura, larrita sonura. Zehatz mehatz berrituko ditugu gertakariak zure sarrera ospetsuarekin hasita, komisario. Barkatu jauna, ze sarrera ospetsu zari zara? Raptuz tragiko eragin zuenaz. Hemen okerren bat dago. Nik enuen inolako sarrerarik egin. Nire menpekoren bat, kolaborantzaren bat. Ez da zilegi erantzunkizuna gainetik kendu, eta menpekoen esku ustean. Ez da dotorea. Komisario, zure sarrera. Gauzak, honela gertatu ziren, gutxiko da bera. Atxilotua eserita zegoen. Nik egingo dut anarkistaina, ja, zer. Ba, nire menpeko... Et. Alegia, ni sartu egin nintzen. Nire zubertxigo maitea, nahiko barre egin duzu. Et. Aizu badalore arraioa, naska egin da naukazu orain txera. Badalore bakarri? Zintaz ez dut. Segi. Froga uke ezinak ditugu geltokiko bombak, zeu jarri zenituela esateko. Bai. Zango zenitu usten, noski. Zer? Froga. Ezo bixe? Hori azal lodia. Hoixe adiatzen nahi zizun lehen inspektoreak, poliziaren ohiko trikimailua da hori. Jakina, orain zeulertzen dut, azpilokoa. Bizkorrak zarete gero? Hori da, azpilokoa. Bikaina benetan. Nola nahi ere guk bagenituen gure susmoak. Izan ere, atxilotua Milango tren kompainiako langilea anarkista bakarra zen, ez duzen. Logikoa zen, bera izan zela, suposatzea. Jakinan, begi biztakoa. Dedukzio horri jarraituz, hain argi baldin badago, geltokiko bombak tren kompainiako langile batek jarritakoak zirela, horren ondorioz esan dezakegu, Erromako auzitegikoak epaile batek jarri zituela. Eta soldadu ez ezagunaren monumentukoak berriz, guardiako kapitainak. Eta nekazaritza kaja rural
batek edo behi batek aukeran. Mirarrai desamen. Honek dioenez, zalantzarik gabe, lanpostua galtzeko beldurrak eragin zion krisialdi suizida ura. Kalean jarriko ote zuten beldur zen. Nork sartu zion beldur ura gorputzean? Nork hitz egin zion lanpostua galtzeko arriskuaz? Tira, jauna, munduko polizia guztie dakite hori egiten. Zuek biok esan zarete jaio baino jaioagoak zuen lanbidean ala. Eskubide osoa duzu horrela jokatzeko. Besterik eskerrik behar. Eskerrik asko epaile jauna. Ez dago zer gaitik. Baina badakigu taktika hori arriskutsua gerta daitekeela. Esaten diozu anarkista bati lanetik botako dutela eta lur jota gelditzen da. Funtzean burgez txikiak dira. Soldata finkoa, paga extra, oporraldi ordaindua, erretiroa. Inork ez du haiek bezain beste pentsatzen zahartzaroaren lasaitasunean. Beraz, zuek zuntzitu egin zenuten moralki, itxaropena balaraz izen dioten, eta lehiotik bera bota zuen bere burua. Ez, ez. Ez, ez. Dena den, gu ez geunden bulegoan, suizidak bere burua bota zuenean. Horrela esan genuen bigarren bertsioan. Nola? Bigarren bertsioa. Hortaz atzera egite bat egon zen. Bueno, esan dezagun zuzenketa txiki bat egin genuela. Ha, bai. Galdeketa ordua zuzendu genuen. Zerak erabili genituenean, zera nola esango nizuk... Gezurrak. Estrategia. Saioa iluntzeko sortzietan amaitu genuen. Eta ez amabietan, lehen aldian deklaratu genuen bezala. Orduan lau, ordu aurreratu duzu edena. Udako ordutegia hobetu nahian, edo? Dena, lehiotik bera erori zeneko ordua izan ezik. Hori ordu berean gertatzen da, gauerdiak lekukoak zeuden. Frogatu nahi genuen, gure gezur eta paiestapen faltzuek, ez zutela arraptusa eragin. Izan ere, lau ordu luze iragan ziren galdeketatik suizidiora. Eta denbora horretan anarkistak hastia izan zuen indar berritzeko. Bueno, kirri barreza dizen. Hori bigarren berzio honen, bigarren partearen amaieran da. Hortaz, anarkista lasai zegoen. Hoize, lasai, lasai. Orduan zer gaitik bota zuen bere burua. Eta noen jarriko dugu orain ditxososko raptusa. Kontrakori frogatzen ezten bitartean, suizidioaren bertsioak raptusaren teoria du oinarri. Mundu guztia, hasi fiskalarekin eta epailearekin amaituta, esan eta esan ari da gizagaizoak raptus subituz baten eraginez, bota zuela bere burua lehiotik bera. Zer egin dezakegu, emaiguzu aholkuren bat. Zer dela eta uste duzu bidali naudela ona. Gobernuak zerbait egin behar du, polizia kasu honekin galdu duen sinesgarritasuna berreskuratzeko. Zer? Justizia eta barne ministerioek erabaki dute baldin eta zuek mirari batez, katramila hau konpontzeko gai espasarete behintzat. Baliagarriak izango zaretela eskarmentu hon bat emateko. Basapiztientzako jana izango gara. Hau zela mundu kakatzua. Gobernu kakatzua. Hau guztia politikarien kontua da. Baina guk agindu zehatzak bete genituen. Jakina, premiazkoa zen borroka sindikala berdia raztea. Eri hotza subertsiboaren txat, eta antzeko leloa giroan zabaltzea. Eta horre justifikatu egingo zuen indar errepresibo gehiago sortzea. Hori esan zizueten ez da ala? Egokia zirudien. Irauntzan internazionalak gizartearen oinarriak aguntzen ditu. Sendotu egin behar da estatua. Erasoari ekin behar diogu. Zertan gutxe egin dugu. Gauzak aldatu egin dira. Oso urrutira joan zarete. Jendea zutan jarritu anarkistaren heriotza zikin honek. Pare bat bururen atzetik dabiltza eta... Ziur izan estatuak eman egingo dizkiela. Geure buruak! Bera! Zer? Lehiotik bera biok! Ezal zen uten aholkua nahi, nola jasan ditzakezu irene oie guztiak. Zuen adizkidek, zuen lankidek, mundu guztiak izeka egingo dizuen muturren aurrean. Zer egin behar duzuen mundu nazkagarri honetan, hau alda bizimodua, bai mundu kakatzua, bai gobernu kakatzua. Segi bera biok, lehiotik bera! Oh!
frankistaren ostean, aro berri bati ekin genion. Frankaren idazlanak gero eta garrantzi indar ospe gehiago hartzen ari ziren. Emakumearen egoera soziala eta familiarra azaltzen zuten batez ere. Eta horlako bost bakarrizketa batu zituen tutakaza letoekiena izeneko antzeslanean. Antzeslan horretan agertzen dira esnatzea, ama pasota, emakume guztiok dugu historia bera, Andrea bere bakardadean, puta eta soroetzea. Gabi, grabe problemi denak. Ma interpretatu kon humorismo. Orain, Andrea bere bakardadean, monologaren zatitxo bat eskainiko dizuegu. Eta Andrearen papera, abeto ikoratxo? Naturalmente. Andrearen papera, Dario, tenemos. Andre bat naiz. Bat naiz. Andrea, ez. Ez dut behar. Buruz dakit. Da bero. Nik, Carla, edo Franka, zuk ez bezala, zure testuak arreta handiz zuten dituen. Tu se. Andrea, hau da, ni. Nire bakardadean. Etxeko Andre bat, bere etxean dago, bere etxeko leio batetan, patio batera ematen duena, beste auzokide batekin hitz egiten. Bere bizitza familiar tristea kontatzen dio. Semea labak zaindu, etxeko lanak, senarra zaindu, koñata ere, berarekin bizi denz, koñata naskagarri bat, bera zain. Eta sekretu bat ere kontatzen dio. Orain gutxi, mutil gazte batekin harremanak izan omen ditu. Horrela. Eta orduan, berak besarkatu ninduen. Eta nik besarkatu nuen. Eta gero, ez dakit zer gertatu zen, baina ordu bete edo pasa ondoren konturatu nintzen. Niri musuka ari zen. Eta esan nion, ezin dut zurekin amodioa egin. Bai nik ere gogoa daukat, bai nik ere maite zaitut. Baina eskonduta nago, seinala bat ditut, senarra eta koñata. Duan berak, oetik altxatu zen, biluzik. Bai, Andrea, ordurako biluzik, bai zegoen. Laban bat hartu, bere estarrian jarri eta esan zidan, larruaz badu jotzen, bain txabertan nire buruaz beste egingo dut. Eta jakina, urertuko duzu, Andrea. Nien aiz hiltzailea. Eraz, ziztu batean, biluztu nintzen, eta amodioa egin genuen. Eta zer izan zen, ura. Xamurtasun bat, zinestezi, musuak, besarkadak. Eta orduan ulertu nuen, amodioa ez zela nire senarrarekin egiten nuena. Bera nire gainean eta ni azpian, apisonadora baten azpian bezala, baizik eta salto bat, salto handi bat, kamara lentoan. Urrengo egunean bultatu ditzen. Eta urrengoan. Nire adinean deskubritu nuen gauza bat, zinean bakarrik gertatzen zela uste nuena. Orduan, nire senarra, ni hain pozik ikusita, pentsatu zuen, edaten ari ditzela. Eta botilak izkutatu zizkira. Belerdo alakoa. Baina ni berdin. Orduan berak zeo zer susmatu zuen, eta niri segik hasi zen. Eta egun batean, ni mutilaren logelan nengoela, bera hor zutik, biluzik. Eta bera ere nire aurrean zurti eta biluzi.
Bat batean, nobelako atea zabaldu zen eta senarra agertu zen, zutik eta jantzita, abriguarekin. Ez dakizu nola jarri zen, zoro baten moduan, oiuka hasi zen, biokil egin nahi nintuen, lepotik heldu eta eskerrak bi esku besterik ez dituela, estarritik ez dutu, baina gu ez ginen hiltzen. Orduan, oiuak egin eta mutilaren arreba agertu zen, hau ere biluzik, une horretan dutxan zegoelako. Bueno, eta mutilaren ama ere, hau jantzita, eskerra. Orduan nik, eskanbila aprobetsatu, korrik alde egin nuen, bainu gelan sartu, eta zainak moztu nituen. Bai, zainak moztu. Eskerrak, senarrak, berak personalki hil nahi ninduela, bainu gelako atea bertan bera bota, eta ni odoletan ikustea, larritu egin zen, eta izun, ni salbatzeko gogoa, sortu zitzaio, horroak bada bera. Gote bada, ospitalera eraman ninduela, eta gero parkatu ninduen. Hoi bai, etxean giltzapetu ninduen. Hilabete dara matorrela. Bai? Bai, hau baik eta bada, jakina, bai. Bai, pertsona baten baik, no? Polizia, ez, poliziari ez. Ezetz ba, lehen ere esan diaz, ezetz ba, poliziari ez diot deitu, baina haizu, tematia zara zu poliziarekin, ez? Osa, ez zer, familiarren bat, parientere bat daukazu zu polizian eta lana eman nahi diozu, ezetz ba, ez diot dala deituko. Etorriko dira, mutilarena jakingo da, senarra eta biok banantuko gara, semea labak kenduko dizkidate, agian koñatarekin gehatuko naiz, bakarrik, ez ba, ederki nagoela ni horrela, handelea, txiz, pum! Ederki nago, jeso no estupendamente. Kaixoa. Hori zen guk irabazi nahi genuen publikoa. Emakume horiek, jende zea, le persone normale. Eta publiko hori zegoen tokietan antzestea gustatzen zitzaigun. Behin, Milango jauregi bat okupatu genuen. Okupazioa oraindik asmatu gabe zegoenean. Garai onak izan ziren. Bai, garai onak, baina ordaindu ere, ordaindu genuen. El precio de la libertad. Talde fascista batek Franka baitu eta bortxatu zuten. Monologo bat idatzi nuen esperientzia latzori kontatuz. Los tupro. Ondo etorri zitzaidan antzestea. Terapeutikoa zen. Bas, egin nahi duzu? Badaude tristurarako uneak, denuntziarako uneak eta alaitasunerako uneak ere. Gaur horretan egon nahi dut. Il tempo de la felicità. Beste egun batean kontatuko dugu. Ondo. Orain beste bakarrizketa bat eskainiko dizu. Emakume guztiok dugu historia bera. Un monologo bellissimo. Monologo horretan ipuin nahiko surrealista bat dago eta ipuin hori kontatzera noa. Bi protagonista daude ipuinean. Neskato bat eta bere panpina. Biek jasaten dute gizonaren menpekotasuna modu diferentetan, baina gero, helduaroa etorri eta kontzientzia hartzea dator. Nik lagundu duzu, ba? Nik apuntadorearen egingo dut. Eta, bueno, personaje guztiak egingo dut. Inguruko personaje. Inguruko. Bazen behin, neskato polit-polit bat. Panpina eder-eder bat zuena. Bueno, tira, panpina esen eder-ederra. Buruzoia trapuzkoa eta zikina zen. Baina neskatoak izugarri maite zuen panpina. Neskatoak panpinari hitz egiten zion, eta baita panpinak erantzun ere. Hori bai, erantzuterakoan panpinak hitz gordin ikaragarriak erabiltzen zituen. Hostia puta! Potro zorri alena! Urdanga zikina! Ah, popati! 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 Neskatoaren amak hitzok entzutea haserri bizian jarri zen. Panpinek ez dute hitz zakarrik esaten.
Maributilek hitz egiten dute horrela. Eta orduan, panpinan eskatuan eskuetatik hartu, leioa ireki eta zast, zelaira bota du, sabor pila batera. Amatzo gaiztoa, amatzo gaiztoa! Neskatoa korrika abiatu da zelarein, zelairantz, baina momentu horretan ze, katatzar gorri bat agertu, panpina hoan hartu eta basora alde egin du. Orduan neskatoa korrika joan da basorantza, eta bilaka eta bilaka eta ibilan ibilan, basoan galdu da. Gaua da, eta basoa oian ikaragarri bihurtu da. Bapatean neskatoa argitxo bat ikusi du urrunean, ipotz bat da, perretxiko baten gainean dago jarria, eta pisa egiten ari da, pisa florestentea. Ipotza ikusi alduzu katatzar gorri bat, hitz gordinak esaten dituen trapuzko panpina bat ahoan dara mana. Hor dago, nire pisaren azpian! Esan du ipotzak pisa parrastada bat katuaren gainera botaz. Katua zerraldo erori da lurrera. Jakina da ipotzen pisa, poso hilgarria dela katuentzat. Hai, mi esker, mi esker! Esan du neskatoak pisetan blai egindako panpina bezarkatuz. Nor da kakalerdo hori! Oiukatu du orduan bapatean panpina. Nor da nik hain beste maite nuen, katatzar gorria hil didan marika izikina. Katarrak ipoitu egiten ninduen, ipurria tomate bezain gorri jartzen zidan, eta zerrikeriak egiten zizkidan bai, baina emakume sentiarazten ninduen, eta gainera har baten jabe nintzen. Zerbat gustatzen zaidan panpina hauzikin hau, berarekin eskonduko naiz. Baina orduan, basoaren iluntasunetik etorritako ahots beldurgarri batek? Ez da pentsatu ere! Norote, ba otso erraldoi bat, onelako zeagin luzeak zituena. Neu eskonduko nauk berarekin. Ez dut nahi, ez dut otso mariko jau maite. Baina, higienari elektronikoa naiz eta sorgin gaizto baten amarruak otso bihurtu ninduen. Eta neskato Virginia honek kopetan musu ematen badit berriz izango naiz. Exekutibo gaztea, presentzia honekoa, sentibera eta deitzua, eskaintzen da harreman gozuetarako. Orduan, neskatoak ingeneriari musu eman, eta tatzan, agertu ala ingeniari ezin galantagoa. Posaren poses, ingeneriari, uzker izugarri batek alde egin dio ipotzaren aurpegira bete-betean. Nanoa, zerraldo erori da lurrera. Jakina da, ingeniarien buskerrak ilgarri baino ilgarriagot direla ipotzen zan. Neskatoa kolpea maite mindu da ingeniariaz. Ai, ama, ze ederra, ze ederra! Denbora azkardoa aurrera, eta emakumean neskatoa koskortuta zegoen dagoeneko. Ordurako irten da zituen emakumeok aurrealde eta atzealdean izan ohi ditugun gauza biribioiek. Jakina da fakultateko ingeniariak zeko txoratzen direla gauza biribioiek. Kontua konto gure ingeniariak zera dio. Hobetu pentsatu dut. Enaiz panpinarekin eskonduko, baizik eta tititxo, arrotxo eta popatxo biribiltxo dut neskatuarekin. Eta alaz eskondu eta betiko zoriontzu izan ziren. Biara munean panpina, asamblada, asamblada! Eskon berri nartagarrio, askida! Betiko zoriontzu! Titite baino nago, beti elkarri mokiak jaten ikusteaz, ni bazterrean utxita! Eta gainera ineska, honek alde egiten dire elektronizatzera! Eta hemen usteak bakarrik negarrez, gauean itzultzen den arte! Orduan oera bota eta dale, koño! Ai, baina ni oso zoriontzua naiz, zeko maite minduta nago! Utsu pitokeriak, zoriontzua naiz! Baina mesedez! Inoiz ez diati bezalako alumerke tristerik ikusi. Alumerkea bai, nik katar gorriarekin nengoenean bezatzen. Ezan trapuzkoz panpina naskagarri hori. Nire emaztearen burua berotzen jarraitzen badun, komuneko zulotik bera botako hau. Ah, ederra ziria, komunera joango haiz, baina kaka egitera. Ados, komunera joango nau, baina irekin, eta irekin garbituko dinat ipurdia. Eta birritan pentsatu gabe, ingeniaria komunean giltzapetu da. Neskatoa erreguka, ai, ez mesedez, enez enako txuna, ez egin min nire panpina maiteari, ireki atea! Az dinat irekiko, prakako orkatietan ditinat, eta baitxe garbituko dinat ipurtzuloa! Eta orduan, ingeniariaren garrasi beldurgarri bat entzun zen. Oh! Alarau elektronikoa! Zer gertatute zen?
Ba, gizona, ipurdia garbitzen zegoen bitartean. Pampiña, pum! Zulotik gora sartu zion buruan. Hankak baino zitzaizkion ikusten. Lagundu! Lagundu, ene maztea! Hau zuri gaitza gertatu dena! Pampiña zitalau, ipuzulotik gora sartu zaidan. Lagundu ateratzen, tirakari naiz, baina ez da irtetzen. Hau, mina, hitzea hobe. Ebaten di, erditzen ari naizela. Lagundu, deitu, emaginari! Neskatu emakumeak kasu egin, eta emaginari deitzera joan da. Jakina da, jaingoaren bideak ezin asmatuzkoak direla. Etxeko atea ireki, eta aranon, emagina pasatzen ari zen, une horretan ze etxe paretik. Mantalean, gainera, emagina idatzita zuena. Baina alderatziz, ambulantzietan bezala zen. Emagina alderea, zeruak bidali zaitu, esartu, arazo bat dut familian, eta... Emagina gizonaren ipurdia ikustean... Zue zenarra alda. Bai! Oh, erditze zaila, ipurdiz dator! Eta inbesterako grazia edizion! Ai, ai, pixa egin behar dut! Oh, ai, pixa egin behar dut! Emagina naiz bain baina! Zorgindutan nago eta pixa egin behar dut oso maiz lagundu! Oh, ez dut onda mendirik eragin nahi, uolderik, ez dut hildakorik nahi, eman ontzi bat! Eta hor eman diote ontzia, eta bertan egin du emaginak, egin beharreko pisarreka duintasun osoz. Oh. Ebai osu zenarrari edan dezan. Zorgindutako pisa da, libratzen lagunduko dio. Baina zenarrak... Etxe honetan buruti jota zaudete denak, erotutako beharko nuke ezagutzen ez dudan emagin baten pisa edateko. Nik aurkeztuko dizut, lasai! Ez! Ez dina dezagutu nahi! Baina libratu beharra duzu? Egia, ados. Baina bota bermu dipitxin bat. Ardo gozoa eta bi arrautza irabiatu. Ekarri, ekarri. Ederra. Eta hor egin dio gizonak zurrut eta zurrut. Gozo, eta sabela puztu eta puztu egin zaio. Oh. Eta puztu eta puztu eta pum! Estanda egin du. Libratu zuen bai, guztiz. Ezen geratu ingeneriaren arrasto txikiena ere. Ez da beti poltsikoan eramaten zuen rotrinura ere. Pampiña aldiz oso osorik zegoen. Eta erotuta balego bezala ari zen barre algarak. Hartu alaiz bengoz, inozo alena, orain askea aiz. Ire gorputzaren, ire erabakien eta ire buruaren jabe, askea! Neskato hasi zamartzoak, Pampiña beso artean hartu eta gogor estutu du bularraren kontra. Eta pizkanaka, Pampiña desagertu joan da, bene bihotz barrenean. Orain, neskato hasi zamartzoa bakarri dago bide batean, bide luze batean. Eta ibilan, zuhaitz handi batera iritsi da. Eta zuhaitzaren azpian, bera bezalako neska hasi zamartzoa asko topatu ditu, pozez gainezka harrera egin diotena. Ezeri, esan diote, etorri gurekin, elkarri gure historia kontatzen ari gara. Ia, hasi zeu, esan diote hile hori txiki bati, eta hile hori txikia hasi da kontatzen. Txikia nintzenean, hitzatarrak esaten zituen trapuzko Pampiña bat duen. Barre egin dute, gainontzeko neska hasi zamartzo guztiek, hau kasualitatea. Nork esango zuen, emakume guztioi dugu historia bera. Emakume guztiok dugu kontatzeko istorio bera. Txiz. Denok daukagu kontatzeko istorio bera. Gure duintasunaren aldeko burruka. La lota per la dignitat. Bueno, eta besterik ez. Dario, que piacere este de nuevo con te. El piacere es de moi. Es de mi. De mi. Ea, izu, zela no gertu zaizu en Italia, la hilzaren edik. Bai. Baina errua ez da nirea. Errua Mikelena da. Nungo italiana da hori? Google Translate.
Oso polita nire hiletan esan zenuena. Gratxa, mire. Kostatu zitzaidan, oso azerre nengoelako zurekin. Oso azerre. Ni baino lehenago joan zinelako, ni bakar-bakarri gutxita. Ma poberino. Ni bakar geratu izan baniz, beste bat topatuko nuke. Mortun papas, arriba honon loko. Ote do, aquel personalita. Nire txate zen erreza. Non perte, certo. Zu beti izan zara, un poco tímido. Un poco brutino. Tímido, brutino e tosko. Baina izugarri gustatu zitzaidan nire hietan esan zenuena. Zergaitik aukeratu zenuen Adan eta Ebaren ipuina. Zu ekartzen zidalako gogora. Noiz ikustiko zaitut urrena. Ezkena toki batek gainean elkartzen gaituztenean berriro. Beraz, arribedertzi. Arribedertzi. Thank you.